eta eskertu asko zuri hartzeagatik. Mini hemen atorkizue, lehenengo eta behin, beti tentazio da propaganda pixka bat egitea. Aurkezpena badaude gure zerbitzuak eta gure produktuak hor daude. Hasieran honea etortzeko esan zidatenean, ni berez ez daukat zer ikusi euskarazko departamentoarekin. Zinaiz, Gipuzkoan unidade berezi bat dagoen presentzako eta horko burua naiz. Beraz, nik euskarazko gauzak ez ditut kajolara ematen. Hala ere, nola gonbidapena zen, enpresei buruzko gaia eta horrekin euskara nola zer lotura dagoen. Hemen dago, eta komentatuko dizuet, batez ere hori, bestea ere transparentzietan dago, gero nola zuen webean txintzirikatzeko aukera dago, nahi dituzute gure produktuak eta gure zerbitzuak ezagutu, horretan dauzkazute, eta ez ditut nik komentatu. Bueno, 2 minutu edo minutu bat aurkezteko zer geran, pensatzen ezagutzen dezutela eta gutxa, 2000 lagun gehan, 2000 bazkide gehan, horrein ja, estatu maian, goikaldean ja iaia leku guztietan finkatu da gaude, dauzkago 350 bulego gutxi gara bera. Horietatik 350 daude, guk izan duguna, KAP gehi Nafarroan, eta hortik kanpo dauzkago beste garen bat, ez? Irutik bat dauzkago ja Euskaditik kanpo. Beraz, guretzat euskararen erabilera nahiko zaila edo egiten zaigu, zen eta edukiritugu rakuntzak, azkenean aregea ez bakarrik hizkuntzarekin, baizik eta fiskalitatea, guztietan ezberdina da, eta bereiztu behar duzu nori bialtzen diozu informazioa bere egokitzeko bere dagoen lekueta, ez? Eta euskararekin berdin, ez? Azkenean Gipuzko mailan egiten genituen gauzak edo Bizkaian edo garenan, euskara eta beraz bialdu itzakezu, baina Valladolid ezin duzu euskaraz bialdi. Berez, ikusten dituzute gure bulegoak hemendik kanpo ez du jartzen Euskadiko kutxa, baizik eta bakarrik kaja dago. Eta izan ditugu errakuntzak, ez? Bero ditugu informazio batzuk hemendik kanpo euskaraz eta imaginatu gozute zer horrean izan ditugu horrekin. Beraz, 2000 lagun geha, 300 piko bulego, esan dugun bezala, eta 3tik bat hemendik kanpo daude, eta aurtengo emaitzak dana okartzen ez bada asuntua, 150 milioi euro irabaziko ditugu. Eta dauzkagu gutxi gora bera, milioi eta egun mila bezero, guztira. Eta zer egiten dugu euskara mailan? Guk ezkenean orain dela azpegititu daukite, planteatu ginen, eredu bezala, plan estrategiko batean, iristea modelo batean, hemen jatzen dan bezala, gure erkidei haien hizkuntzan erantzuteko gauza izan behar genuen, eta horretarako gure sukursaletako eta arreta zentroetako langile egitura inguruko hizkuntza errealitatera moldatu behar genuen. Ezken finan, egin genuen estudio bat, nun bagenekien, edo datuak daude, publikoak dira, gutxi gara bera, ze lekuetan eta nortzuk edo ze portzentaiak euskaraz erabiltzen dute, eta horren arabera, gure helburua izango litzateke, plan horretan, zona bakoitzean gure bulegoak ere horren arabera jartzea, ez? Ditugu errenderin adidez, dauzkagu lagu bulego, eta handik 140ak euskaraz egiten badute, gutxienez 140ak gure langileen 140 errenderi euskaraz egiteko gai izan behar dutzen, ez? Hor planteatu zen eredu bat, iristeko referentzi bezala eredu bat, eta horretan egia. Horretara heltzeko plana ze pausoak edo zertan oinarritzen da, hori esaten duen bezala, zentro bakoitzaren beharrak, aldetik. Gero langile berrien kudeaketetan ere, noski, nik uste dut hori Euskadiko kutxak beti kontutan izan du, ez da gauza bat esklusiboa, baina nik uste dut batez ere orain Gipuzkoan eta Euskadi mailan hartzen diran pertsonak euskaldunak dira. Ez dugu titulorik eskatzen dugu beste titulu bat, zuzen diplomatua edo lizentziatura,
euskarazko titula ez dugu eskatzen, baina bai euskara menperatzeaz. Eta horren arabera edo hori lortzeko planteatu zen ere prestakuntza plana, gero komentatuko dugu pixka bat, eta barruko tratamentua zertan edo zer egiten dugun, eta gero bai gainetik ere komentatu ze hitzarmenak edo dauzkagu euskara maila. Prestakuntzan, azkeneko urteetan edo lau urteetan, esaten duen plan horretan egin ditugun, eman ditugun urratsak, hor ikusten dezuten, ez? 2000 bai, esan behar da horretikan gure helburua ez zala euskara irakastea. Guk ez dugu ikastola bat montatuko kaja dagoela Euskadiko Kutxan. Horre helburua zen, berez ja euskaldunak edo lehenoskan nosotros paskide euskaldunak, haiei formazio berezi bat ematea euskaraz, gero erantzuteko bezeroi teknikoki euskaran. Ezin dugu edo ezin geha parteatu, esatea, dauzkagu 1000 lagun paskideak direla lortzuk ez dakite euskaraz eta egingo dugu kurtsoak euskara erakusteko. Hori ez da helburu. Zan dudan bezala, zentro bakoitzean egongo dira batzuk euskaraz dakite, beste batzuk ez dakite, eta hori horrela da. Baina dakitenok, nahi dugu, horiei formazio berezi bat ematea, erantzuteko bezeroi, gauza teknikoetan oso zaiak direla. Egia esan da gero ere, errealitatea beste bada, zeren datorkizu bezero bat gure gora, eta gu, prinsipioz, bai bulegotan, bai servizio guztietan, bai telefono servizioan daukagu, call centeren, edo zen zerbitzuan, lehenengo hitza alegintzen gehan, eta nik uste dut hori zabatuta dagoela Euskadiko Kutxan, euskeraz ematea, euskeraz izatea. Gero beste gauza da, bezera hor nahi badu jarraitu euskeraz, edo orderaz, beti aukera hori dugu, baina lehenengo hitza aleginak egiten ditugu, eta hori foroga egiten tema duzute eta ez bada horrela, abisatu edo inazio hori izango diogu, non izan den, jendari hori komentatzeko. Gutxienez hori pizka daukagu norma bat bezala barruan, ez? Eta horren arabera prestakuntza aldean, hor daude datuak, ez? Horietatik, gureetatik, 272 lagun egon geha euskarazko formakuntzan, esaten dute, formakuntza berezi horretan, eta 27.000 ordu inguruen, pasaitu. Ordutik barruan daude, esan nahi dut ez dira kursoak ematen dira arratzaletan, edo ordutik kanpo. Normalean izaten dira kurso talde txikiak, 8 persona gehienez, eta izaten dira 3 eguneko kursoak, bizitak jarraipen bat esateko eta kontenido berezi bat esateko. Eta esaten nuen, oso importante da, adeginak bereziak oinarri zendua zutenekin, ez? Lehen esan dudana, ez geha gun ikastola bat montatzea, nahi dugu guk euskaldun jendea, daukagun euskaldun jendea, horreri prestakuntza berezi bat eman, gero bezeroi euskeraz erantzuteko dauzkagun produktu guztietan, ez? Produktuak niretzat ere egiten zait, oso zaila egiten zait, ez? Batzutan zeren, euskera mailan etxean hitz egiteko edo kalean, kuadriakin edo restasuna daukagu, berez, baina ja teknikoki ezten bazera, inbertsio fondo bat asaltzen edo hipoteka bat nola dan, edo, en fin, mila gauza dure, mila hitz teknikoak zailak dira lan enperatzea, ez? Eta jente dizu, eta askotan gero guazten gira euskeraz, eta azkenean bezala, bezala dizu, markatu, erderaz izan zen hemen, los euros son euros, ez? Eta, bueno, aleginak gutxenez egiten du. Nik nire helburua hasieran zen, enpresa munduan, edo nik eramaten dudan gaia saltzea, gutxienez, ez da gitzen dudan bat, marketu, zen ez da horrela emateko, bai. Hori komentatu baino lehen, nahi nuen beste 2 puntu hori komentatzea. Prestakuntza komentatu dugu, gero barruko tratamentua. Gu barruan, adibez, Gipuzkoan da, daukagu sozio gehienak euskeraz egiten dutena, 95% euskeraz egiten dugu. Orduan, aleginak egiten ditugu barruko txarra guztiak, bilera guztiak, ez dakit ezagutzen dezuten kooperatiba munduak eta,
behar da gure arazo bat, edo gure, en fin, esaten digute, reunionitis dala, ez? Bilera pilo bat egiten ditugu, komisio asko, egiten dira bilera asko, trasladatzeko, azkenean, benchmarking esaten da bezala inglesez, ondo egiten dituen pertsonak, ondo egiten dituen gauzak, dauzkagun sozio batzuk, ondo egiten dituztela, bestei trasladatzeko egiten dira lan taldeak, eta horietan ere, aleginak egiten ditugu, euskeraz egiten. Esan dudan bezala, Gipuzkoan, 85 bagea bakarrik euskeraz enteratzen duguna, askotan gertatzen zaigu, eta hori arazo hori kalean ere daukagu, baten batek euskeraz enteratzen ez badu, azkenean bilera erderaz egin dago zu, ez? Baina, gutxienez hasieran, aleginak egiten dugu euskeraz egiten. Hemen Gipuzkoan adibidez, bai zuzendari orokorra, gero daukagu Gipuzkoa 6 zona desberdinetan banatuta, eta bai zuzendari orokorra eta bai 6 zona horiek, eskualde horiek, eramaten dutenak gehienik nagola enpresa mailan, danok euskeraz menperatzen dugu, eta berez beti ematen dugu aukera bileretan, nahi izan ezkero, edo albaldin badugu, euskeraz egiten dugu. Eta gero, bosgarren puntu hau izango litzateke hitzarmenak, ez? Hitzarmenetan hor ez da sartzen, zeren gero berango gobiatu transparentzia eta ez da sartu, aipatzeagatik, ez? UEMA kontseiluarekin daukagun harremana egin da, Goierri Buruntzaldea eta Deba Goiena udalak, eta hor batez ere lau puntu importanteak, ez? Elkarren arteko ahozko eta idatzizko harremanak euskeraz egitea, funtzionamendurako esparru guztietan euskera ahalik eta gehien erabiltzeko, gure bulegoetan euskararen presentzia hogatzea, alegin berezia, eta bezero euskaldunei lehen izan duguna, idatzizko informazio guztia bakarrik euskeraz. Bezero hori ematen diogu noski aukera, izan ezkero informazio guztia euskeraz behatzeko. Izuek ero zerbitzu guztiak, bai kajeroetan, bai bulegoetan, esan dudana pertsona aldetik masaiago da euskeraz emateko alegian egiten ditugu, eta bai beste zerbitzu guztietan ere badaukago, ez? Ez dakit bakarrarean, baina gutxienez telefonoz deitzen badazute gure call-centera hemen arrasatera, beti dago zuten lehenengo hitza euskeraz jasotzeko eta dana euskeraz erantzuteko. Eta gero enpresa mailan, adibide gisa atzo egon nintzen bi gerente, zuzen enpresa handia diala, hemen handiak egiten diala hemen Amenabar, Antonio Iuria, pensatzen duzuek sindikatuetan zaudetela ezagutzen dituzu hauek, eta gerenteekin eta biekin atzo, bi entrevistak euskeraz egin genituen, ez? Zera hori eta gehiago zabatzen dut. Gero ere, noski, gure fondo de obra soziala deitzen denatik, noski laguntza asko eta gehiena, eta nik uste dut Euskadiko kutxa daukala, eta hori esaten diguten enkuestak, ez? Solotuta daudela euskarazko eta euskal kulturarekin, eta laguntza asko ematen dira, bai eusko ikaskuntzaren bidez, partaide eta federazioarekin daukagu harreman berezia, bai kilometrotan eta partatzen dugu, eta bultzada handia eta ez bakarrik bultzada, baizik eta diru laguntzak handiak ematen diogu. Eta bai, aipatzeagatik, labean dago, berotze, oraindik beroa dago, euskaltzaindiarekin proiektu bat dago oso polita, non entziklopedia foto batean jasuko dira, hitzak leku desberdinetan nola esaten den, ez? Lekeition edo ondarrun edo ondarribin, ez dauka zer ikusirik nola esaten gauzak, ez? Batean esaten dugu txoria eta bestean ezakizet, horretan jasoko da Euskadi mailan, nola esaten da leku zer gehiago? Hau prestakuntza komentatu dugu, eta gainetik komentatzea pixka bat, nola esan dudan bezala hasieran, nire helburua zen enpresa munduan eta komentatzea zer daukagu, estruktura akilo bakarrik jakin ezazuen zer zerbitzu dauzkagu. Hor agatzen dira, jakin lehen sektorea, gu badakizue, suposatzen dut, MCC barruan daudela, azkenean MCC dauzka hiru atal desberdinak, da sektor esan duguna financiero, gaudegu, Lagunaro, eta Lagunaro PSV ere, gero industria atala, daude kooperatiba guztiak industriala, eta gero dago
zaitu konsumo, eroski bat. Eta, bueno, gure daukagu Kajarabar bezala, Euskal Herriko bezala, gestore berezi batzuk nortzuk eramaten dute, hau erakundeen sektorea da, batez ere instituzionalki dauden erakundeak, ez? Izango ditzateke Eusko Jaurlaritza, Diputazioa, Udaltzetxeak, horrelako gauza. Gero korporazioaren sektorean, guretzat korporazioa da batez ere MSC. Daukagu enpresa mailan talde berezi bat, nortzuk daukate erlazioa kooperatibekin. Hori ja guk sarea bezala, zuzen bulegoak, daukagu zerbizio bezala, daukagu harremanak kooperatibekin, baina negozio bezala egiten dute zuzenean zentralekoekin. Eta gero gainerako enpresa guk terceros deitzen diogu, hirugarrenak egin jartzen du, da barruko hitz bat, terceros esaten diogu, kooperatibak eta instituzioak ez direnak, baina zuzenean sareatik eramaten ditugu. Dauzkagu sukurtsal espezializatu bat, ni izan dizudan bezala menago Gipuzkoan, eta guk eramaten ditugu hemen Gipuzkoan, gure taldeak eramaten du, enpresa handien, 6 milioitik gora fakturatzen duten enpresak. Gero daude sukursal mistoak, Gipuzkoan daude 18, eta gutxi gora bera probintzia horretzean horrelako gauza da. Gipuzkoan dauzkagu, 78 bulego, eta hietatik 18 dira mistoak. Hain zuzen hauek egiten dutena, zerbitzu bat eman enpresei eta baita ere partikularrei. Ekonomia partikularrez esaten da. Eta ja, beste guztia dira da, batez ere partikularrentzat ematen dian zerbitzua. Hemen esan dudana, gu galeginak egiten ditugu eta lehenengo hitza euskeraz planteatzen dugu, baina gero errealitatea beste bat da. Eta horrenik ere, eta naiz eta hori egin, ezkenean bezero batekin euskeraz egiten badugu da, hipotekario bat ematen diogunean, etxe bizitza erosteko, gero goaz notaritzara, eta neteraz egin behar da. Nik uste dut notario bakarra gola Donostin euskeraz egiten dituen eskriturak, ez dut bakarra hor. Eta gero esan dudan hasieran, ez? Azken jendeak ere gauza oso serioak direnean, ez dakiz zergatik, quiero ver, a mí explícame en castellano que esto no sé lo que somos, horrekin, horreinik ere aurreko oso hundiek eman behar ditugu. Baina, zer duan bezala gu, hori, bai eskriturak, bai kontratu guztiak, zerbizio guztiak, nahi dezuten guztia euskaraz emateko prest gaude eta prestatura gaude. Eta, baina hemen, ziurazki gure lana baina gehiago behar bada importantena da kanpotik eskatzen dutena edo kanpotik eskatzen dezutena, ez? Eta horretarako, hau, erderaz jarri dezen, azkenean gure sortzaileak, Jose Maria Mendiaretak esan da gauza, esan zuen bezala agertu, zen gero itzulpera egiten baduzu, azkenean galtzen du bere historia, ez? Eta berak esan zuen bezala, siempre hay un paso más que dar, y sin una vitalidad no es durar, sino renacer y adaptarse. Eta gero nik hemen zartu dut zuek daukazute hitzak. Zuek daukazute hitzak esan edo bezeroa daukate hitzak. Azkenean, guk euskara mailan aurrepauso bat eman dugu, gu prest gaude emateko, ematen nahi geha, pixka bat gainetik, esan dizuet zertan nahi geha, baina zuek bultzatzen badazute zerbitzua, horrek bultzatuko gaitu. Azkenean, animatzen zaituzte eta zure lagun guztiei eta ezagutzen dezuten guztiei, gure ganatatzeko eta eskatzeko gauzaz euskeraz. Eta norbaitek euskeraz ez bedizu esaten deneko goitza, bere zentralea deitu edo gure arreta zerbitzua esan, zerretatua. Eta, azkenean hau da, merkatu bezala, lehenkoan entzuten nire batian, goin dela, ez da, gero eta marrute edo gutxiago, zerbera Espainia baina, 400 y pico clases de melones diferentes. Eta horrein uste dut hiru edo lau dira erabiltzen direna, gehienak, ez? Azken finan zergatik? Horren demanda dagoelako, ez? Guretzat ere, guri bultzatzeko, guri lehen ez dakitelakoak komentatu gainean, zue akuilu bat izan behar dezutela enpresetan, gure akuilu bat zuek zehaten bezerrak, ez? Horren arabera, erantzun dugu.
Eta beste, eskerrik asko. Eskerrik asko, Jon.